Arratsaldeon ongi etorriak guztiak elkarrizketa honetara. Zinemagileen arteko elkarrizketaren laugarren edizioan gaude. Programa hau batera antolatzen dute Donostia Zinemaldiak, Koldo Mitxelena Kulturuneak eta Elias Gerejeta Zine Eskolak, eta eskerrak eman nahi nizkien erakunde hauei holako ekitaldiak antolatzen dituztelako. Muchas gracias a todos por haber venido hoy aquí. Hasi baino lehen gogorarazi nahi dizuet hurrengo saioa ekainaren 17an izango dela. Azkeneko saioa izango da eta edizio honi itxiera emango dio. Edizio horretan El Deseo ekoiztetxearen ibilbidea errepasatuko dugu, ekoizpenaren eta musikaren eskutik, eta gurekin egongo dira Ester Garzia eta Alberto Iglesias. Almodobarrekin lan egiten aritu direnak 30 urtez, orain gaurko egunera bueltatuta, privilegio izugarria da sortzaile hauekin espazioa partekatzea. Sortzaileak dira, ze beraien ibilbide artistikoak, beraien disiplinatik haratago joan dira, eta zinemako egile bihurtu dira biak ala biak, beraien ibilbide horiek gaindituta. Alde batetik daukagu Marta Nieto, aktorea, bere presentzia sotilak eta bere pertsoneak eraikitzeko gaitasun horrek nabarmendu dute. Sorogoienekin egin du lana, Juanjo Jimenezekin, eta 2021an egin du bere lehen film luzea, La mitad de Ana, eta hor begirada sentsoriala konbinatu du nortasunarekin, lotura afektiboekin eta aldaketa prozesuekin. Bere ondoan, Martaren ondoan daukagu Anton Alvarez, edo ezagunagoa den bezala, Zetangana, zeinak poparen eta flamenkoaren hizkerak irauli dituen, ezta? Bere lehenengo opera prima, La guitarra flamenca de Geray Cortés da, eta film honetan erretratu dokumental bat eskainiko digu, legatu ikusezinei, herentzia kulturalari eta afektuei buruz. Eta biek erabaki dute, biek ala biak, Martak eta Antonek erabaki dute espazioa okupatzea, baina kamaren atzean jarrita. Eta gaur beraiekin hitz egingo dugu, beraien ibilbideez, prozesuez, bilaketez, horretaz guztiaz hitz egingo dugu. Marta, zurekin hasiko gara, nola hasi zen La mitad de Ana, proiektu honek beste proiektu batzuk eta beste izen batzuk izan zituen lehenago. Eta prozesu luze bat zurekin ekarri dituzu kuadernoak, Zinema Akademiari aurkeztu zenizkion kuadernoak, kartekatuko zenituzke gurekin? Bai, motxilan utzi ditut pentsatuz, baina bai, segituan ekarriko ditut. Barkatu. Baina bai, bitartean kontatuko dizut, kontatzen joango naiz. Material hauetan zer geratu da, zer aldatu da, lehenengo zirriborro horretatik edo hazi horretatik zer geratu da, zer aldatu da. Bai, eskerrik asko, oso pozik nago hemen egoteagatik gaur zuekin, nik gogoan dut, oraintxe bertan, ezagit, nolabaiteko pultsio oso indartsu bat sentitu nuela nire barruan, sormeran beste esparru batzuk arakatzeko. Ni interpretaziotik nator, ni aktore sentitzen naiz, egia esan bizitza hortik, emozioetatik ulertzen dut, baina hor, aldi berean, baneukan amatasunak ekarri zidan esperientzia bat kontatzeko gogoa, nire mina kontatzeko gogoa, hori ere, eta gero bazegoen beste alderdi bat politikoagoa, ezta? Espazioa okupatzearekin loturikoa, feminismora iristen zarenean helduaroan, nala izan zen nire kasua, konturatu nintzen ikusi nahi nituela emakumeak gauzak egiten, eta orduan agian ni hasi behar nintzela gauza horiek egiten. Arriskuak hartu behar nituela, nire gorputza hor jarri behar nuela, eta nik hasi behar nuela ikusi nahi nuen hori egiten. Prozesuan, esposizio asko duzu, ahul sentitzen zara, hau guztia nintzen ni izkutuan egiten. Hementxe dut proiektua, hementxe ditut kuadernoak. Pixka bat eskutuan idatzi nuen, nire ingurunean inork etzekien hau egiten ari nintzenik, lotxa ematen zidan esatea beste espazio batzuk okupatzen ari nintzela. Egingo dura oso intimoa da, baina tira egingo dut. Baina gertatzen da, pultsio hori edo desi hori oso handia, zela indar handia zuen. Zorionez egoitza horietan
sartu nintzen, nire lehenengo proiektuaren izena zen Lo mejor que podías hacer, komedia erromantiko bat zen, Madriden kokatua, eta azkenean, hau bilakatu zen La mitad de Ana, eta La mitad de Ana lotuago dago amatasunarekin, baina minetik, ez da, amatasuna minetik ikusita. Anton, zure kasuan esan izan duzu, jerai ezagutzea izan zela film hau martxan jarri zuela. Ze elementu narratibo, emozional, simboliko ikusi zenituen jeraiengan zure lehenengo laneko protagonista bilakatzeko? Nik uste dut jeraiek ideia hortzuela, ez? Neri iruditzen zait, jeraiek aukeratu ninduela ni. Ekoiztetxea montatu genuenetik, Little Spain, ni hor mugitu naiz sorkuntza giro horretan azken urteetan, eta hor, zinema, eta ikusentzunezko lengoaia izan da, gure jarduera nagusia, kolektiboaren ambizioa handiagoa da, jende askok beste hamaika gauza egiten ditu, baina kideon lana ikusentzunezkoekin dago lotuta, eta noski helburua meta beti izan zen zinema egitea. Hori delako gailurra, ez da? Nire belaunaldiarentzat, zinema bakarrik ez, beste gauza asko zelikatu gara, baina ikusentzunezko nire belaunaldiarentzat bideoklipa, mugikorrak, elkarrekin hitz egiteko moduak, hori guztia nire belaunaldiarentzat oso ohikoa izan da, nera bezarotik aurrera. Ideia hori hor zegoen, zinema iritsiko zela uneren batean, eta besterik gabe pertsona bat ezagutu nintzen, eta maitemindu egin nintzen pertsona horretaz, askotan gertatzen zaide artistekin, ez? Batzuetan, jereiekin batean gertatu zitzaidan zerbaitek liluratu egin ninduen, eta normalean hori liluratzen naiz, eta azten naiz ikertzen, eta berak kontatu zidan, iaia pelikula bat egongo balitz bezala hor, ez? Zuzendari berri batek zuzendu beharko lukeen pelikula bat, eta ni konturatu nintzen, nire neurrirako traje bat egiten ari zitzaidala. Berak beste modu batera ikusten du, berak esaten du, nik konbentzitu nuela bera, baina ni ziur nago berak erabaki zuela, ni zuzendari bihurtu behar nintzela. Bi erantzunetan ikusi dut pultsio hori, ez pultsio intimo hori, Martak amatasuna hitz egin duzu, esaten zenuen baita ere behar politiko bat zenuela, ez da beste gorputz batzuk kontatzeko, beste esperientzia batzuk kontatzeko, eta zu Anton, zu sartu zinen flamenkoan ez ikusle bat bezala, kanpoko ikusle bat bezala, baizik eta flamenkoarekin lotura afektuzko eta lotura estetiko handi bat duen norbaiten eskutik sartu zinen, zuen ustez posible litzateke lehenengo pelikula hori egitea, esposizio emozional hori gabe edo konpromiso pertsonal hori gabe? Niri iruditzen zait, baietz ausartzen bazara, lehenengo film bat egitera, horrek esan nahi duen guztiarekin, asko eskatzen duzu handik, alderdi asko, ezagutzen duzuna, ezagutzen ez duzuna jokoan jartzen duzu asko, ez? Hori hor gordeko da betiko, eta zure berri emango du lan horrek. Eta iruditzen zait, baiet, oso lotuta dagoela sortzailearekin modu oso sakon batean. Ez dakit zer gertatzen den bigarren eta hirugarren filmekin, baina iruditzen zait lehenengo filmean baiet. Sormenaren parte zara gidoietik, hasieratik, pensatzen dut zuek ere erabaki behar zenutela, zer jarri eta zer ez jarri, ez? Jeraik erakutsi nahi zuen horretan ere, ez lan bat egingo zenuten, eta hor bat zegoen zure begirada markatzen, eta nire kasuan ere bai, ni Bea Herzorekin batera idatzi nuen gidoia, eta une oro erabaki behar genuen gure bizitzako ze alderdi islatu filmean eta zer ez, eta ezagutzen bagaituzu oso erraza da, ez? Nire kasuan oso material emankorra neukan bizitza eta zinema ez dira horren beste bere izen. Bai, ni ere ados nago oroar, adierazpide artistikoena, ez?
bueno, atzean dago zer da artistikoa eta zer ez, baina tira, ezertarako balio ez duten produktu kulturalak egiten dituzunean, gozatzeko edo sufritzeko bakarrik direnean, ikuslei begira, edo implikazio handia duzu, edo psikopata bat zara. Zer zentzu izango luke ez edukitzea inolako inbertsio emozionalik hor, ez? Egin zenezaken beste edo zer gauza. Ez bazaizu zuri inporta zein inportako zaio egiten duzun hori. Hori pasatzen da oro harrero edo pasa beharko litzateke. Gero musikarekin pixka bat desberdina da, ez? Hor gurpil batean sartzen zara eta sentitzen duzu agian zerbait egin behar duzula, baina zure lehenengo filma egitea niretzat, maila profesionalean egin dudan gauza guztietatik gehien sufritu dudana izan da, eta gaina implikazio emozional handia nuen, ze lagun baten bizitza zen, bere harremana, bere gehien maite zituen jendearekin hor jokoan zeuden harreman horiek, telenovela bat ematen zuen. Orduan, sufrimendua handia izan da, eta ez banu horretan sinestuko ez nuken egingo, ez? Ez bazaizu barru-barrutik ateratzen, oso zaila da lan horiek amaitzea. Bai, ze amaierarako desgaste higadura handia daukazu eta berez oso garrantzitsua da, ez? Bukaera hori oso garrantzitsua da, horrek zehaztuko du zer den lana eta zerrez. Eta ni postprodukzioan pentsatu nuen, hau infernua da, zergatik ez du inork esaten postprodukzioa izugarri latza dela, ez? Dago errodajea muntaketa, baina postprodukzioa oso gogorra da, orduan hor maitasuna handia bihotza jarri behar duzu lan horretan. Sormen prozesu honetaz hitz egiten, bai musikaren mundutik, bai antzezpenaren mundutik edo interpretaziotik, zuek sentimenduen gramatika bat eraikitzen duzue. Eta nik nahi nuen jakin nola eragin duen beste arloetan duzuen esperientziak zineman, ez? Zuen ikuspegian, nola ikusten duzuen lenguaia zinematografikoa, zuen esperientzian oinarrituta. Anton, urrengo galdera egin aurretik, guztiekin ikusi nahi nuen zatitxo bat, filmaren zatitxo bat. La guitarra flamenca de Yeray Cortesen zati bat. Kreditu ez ari naiz. Kredituetan igartzen da nolabait. Hasiera batean proiektu hau beste bat zela, ez album bat izatea, musikako lan bat izatea, eta ordea, gero zinema bihurtu da, orduan, zati hori ikusi nahi nuen. Entonces te quería preguntar, ¿hay algo de la galdetu nahi nizun badago ezakit bideokliparen edo albumaren egiturarik filmera pasa duzunik, ez? Filmaren plangintzara? Bai, filmak sinbiosi oso potentea du musikaren eta zinemaren artean, egia esan maila teknikora arte ere esango nuke. Kredituetan ikusten dena da nasketa bat, ez? Pelikula baten kredituak alde batetik, eta album baten tracklist ohiko bat, nasketa bat da. Geruza asko daude hor, 2 urte eman ditugu pelikula honetan pentsatzen. Tontakeria asko pasa zaizkit burutik, ez, egiten dudana azaltzeko, 11.000, baina sendoenak dira musikaren egitura, narrazio egitura, hor badago album bat, Jeraiek aurkeztu zidan, ia bukatuta dago eta hor kontatzen ditugu bizitzan pasa zaizkion gauza asko. Eta filmerako jauzi hori da, historio horiek esplizitu egitea, ez egitea kopla polit batzuk bakarrik. Eta horri guztiari nolabait egitura narratibo bat ematea. Gatazkak ulertzea, gatazka horien garapena ikustea, eta gero gatazken nolabaiteko resoluzio bat, edo egotea gutxi nien naiz gidoilari akademikoa, baina bai, badago zerbait. pieza? Eta gero dago alderdi teknikoa. Musika pieza bakoitzak sinbiosi bat izan nahi du. Musika pieza bakoitza sinbiosi bat da ikusentzuzko piezarakin. Orduan nahasketa argazkilaritza zuzendaritzatik egiten genuen. Eta hau zer da?
Hau da, audioaren ikuspegia normalean estudio batean, estudio bat sortu da, musikak naturaltasun hori galtzeko, ez? Nik gitarra bat jotzen dudanean hemen, atzean dagoenak desberdin entzuten du. Orduan, estudioak egiten dira hori gerta ez dadin. Flamenkoa oso organikoa da, oso puroa da, jeraiek erakutsi dizkita 11 gauza horri buruz, ez? Orduan gu saiatu gara musika grabatzen zuan egongo bazina bezala eta hori egiteko kamararen ikuspuntua erabili dugu eta horrek aukera ematen dizu maila teknikoan oso sinplea da, ez? Bi estereo pare bat jartzen duzu eta kamaran mikroa jartzen dituzu eta orduan mugitzen zaren bakoitzean audioa aldatzen doa. Eta zu garrantzia ematen diozu kamararen begiak ikusten duenari. Momentu batean latanari da abesten, baina zuk ez duzu hori entzuten. Zuk entzuten duzu atzean korroan dauden horiek entzuten dituzu. Eta orduan, sinbiosia handi bat dago ikusten ari zarenaren eta entzuten ari zarenaren artean. Eta esango genuke filmaren egitura guztia zeharkatzen duela horrek. Lengoaia musikalean egingo zenukena normalean, paso egiten duzu eta hizkera bisuala erabiltzen duzu horretarako. Eta soinu aldetik desastrea izan da, ordu asko behar izan ditugu horrek funtzionatzeko, eta horregatik zinemako esperientzia erabat desberdina da teknologiatik gatik bat karrik, ez 7 puntu bat teknologia, normalean etxean izaten ez duguna, esperientzia erabat desberdina da eta aukera ematen dizu espazio hori beste modu batera sortzeko, ez da pantalla batean ikustea bezala etxean hori oso ondo dago eta ni oso pozik nago filma plataformetan dagoelako, baina zineman desberdina da, esperientzia asko hobea da. Jarraitu nezake, baina isildu egingo naiz, ez oso interesgarria da, beraz jarraitu nahi baduzu. Marta, zurekin zuzendaria zara, baina aktorea ere bai, aldi berean, rol bikoitza bete duzu. Iruditzen zaitu hori ere mortal hirukoitz bat egitea bezala dela, hori irakurri dut orduan, nola egin diozu aurre tentsio horri? Ez, kanpotik kontrolatzea eta aldi berean zure burua ematea hortxe. Denbora pasa da eta filma orain begiratzen dudanean, egia esan, idaztea, zuzentzea eta antzestea, ez dakit nola egin dugun. Ez dut bakarrik egin, naiz eta itxura hori ematen duen, baina uste dut ez dela idealena. Baina, nik gidoia idatzi nuen beharekin, eta ez nuen planteatu ere egin ura zuzentzea, baina ikoiztetxeak gonbidatu ninduen, eta arrazoizkoa iruditu zitzaidan, ez? Idaztean unibertsoa irudikatzen duzu, eta ikusentzunezko kultura handia dugu, eta esan nuen, venga, bai, egingo dut. Eta interpretazioarekin antzeko zerbait gertatu zen, ez nuen ni izan behar aktorea, baina ezin izan zen beste modu batera izan, eta onartu nuen esan nuen pertsonaia ezagutzen dut, baina bai izugarria da. Denboraren erdia duzu, egin behar duzu, kontzentratu behar duzu, baina gero, joan behar zara eta ikusi funtzionatzen duen, ez? Egia esan argazki zuzendariak sentikortasuna handia du, aliatu oso onak izan ditut. Eta gure aktore coacha, Gerard Oms da, orain ere film bat zuzendu du, hementxe Muy lejos izena du filmak, Mario Casas da protagonista eta zinema aretoetan dago, eta berak lagundu zigun Noari eta niri rodatzen hasi baino lehen, 4 hilabete lehenago entseguak egiten, ez da? Gure artean lotura hori sortzeko, eta gero beste modu batera egoteko setean, modu ludikoagoan, baina hala ere, beti dago sakrifizio bat eta beti eta aktorea ateratzen da galtzen, egia esan ez nuen oso ondo pasa interpretatzen eta hori izorratu egin nintzen, ze antzestea asko gustatzen zait, baina oso zaila egin zitzaidan, eta ez dakit, momentuko konponbideak aurketzen genituen.
ez da ezer gertatzen, ze sormen prozesuek hauxe daukate, guk asko planifikatu dezakegu, ideia asko dauzkagu, baina bizitzak beste leku batetik eramaten zaitu, eta arazoaz, eta beste gauza batzu gertatzen dira, eta hauxe da, lanaren zati da, eta magiaren zati da, eta gauza honak, eta txarrak gertatzen dira, honekin egiten duzu filma, eta hauxe da. Baina bai, ni frustratuta jun naiz, nire aktorea ere frustratuta jun da, zuzendariarekin haserre, ez? Erraxagoa da kanpoko zuzendari batekin negoziatzea? Bai, kanpoko zuzendari batekin eska dezakezu, eta estutu dezakezu, eman beste bat gehiago, baina zu zarenean aktorea badakizu, ez zarela egon behartzen nuen lekuan, baina ez duzu astirik, ezin duzu denbora gehiago hartu. Borroka bada, zeure buruarekin. Ez dakit, egia esan ez dut, ez da gehien gozatu izan dudana, baina tira. Hitz egin duzue baita ere beste disiplinan ikasitako gauzez, ez? Zuk erakutsi zenidan marrazki bat, ez dakit hemen duzun, eskura duzun, edo ez duzun eskura, hau ere oso intimoa da. Bai, baina oso polita da. Ni oso analogikoa naiz, ez dut ezer digitalik, eta esan zidanean zerbait ekartzeko, partekatzeko, egia esan nik ez daukat inolako frogarik, ez daukat ezer. Ditut kuadernoak eta kuadernoak eta kuadernoak eskuz idatzita, zikinak, eta horien artean badago gauza bat. Lotuta dagoena nik nire pertsonaiak lantzeko moduarekin hau partitura bat da. Proiektu bat ematen dizutenean, film bat, pelikula bat, antzeslan bat. Niri zer interesatzen zait ikustea, gustatzen zait ikustea ondo aukeratu duela zer pentsatu duen. Orduan jakiteko zer pentsatu nahi dudan une oro, nik partitura bat egiten dut. Partitura emozional bat da. Hau gertatzen zaio, hau da bere unerik baxuena, hemen itxaropena dauka. Partitura horrek testuari eusten dio. Orduan esaten dugunan azpitik doazen pentsamendu guztiak, asko dira, baina interpretatzen duzunean aukeratu egin behar duzu, kontzentrazioari eusteko. Orduan lerro emozional horrek markatzen du. Gero badakizute dena zatika errodatzen dela, horregatik partitura hau izatea oso garrantzitsua zen niretzat. Zer errodatuko duzu egun batean zatitxo bat hemendik, beste bat hemendik, orduan ondo da torkit jakitean nondik natorren emozionalki eta nora noa. Horrek segurtasun handia ematen dit. Hau egin nuen la mitad de anarentzat, interpretazioaren zatiarentzat, baina beti egiten dut. Kanpoan errodatzen dugunean, hoteletan izaten dut, ez? Poliziek izaten dute, horri hiltzailea bilatzen ari dinean, pareta gauzez bete, eta nik ere izaten dut horrelako gia bat, ez galtzeko. Jakiteko non dagoen pertsonaiaren bihotza. Egia da, zuen ibilbideak, aktore edo musikari bezala, abantailen bat emango zizuen, baina abantailak bakarrik edo oztoporen bat ere jarri dizue zuen aurreko beste disiplina horrek. Nere ustez, zama handiena, nik izan dudana, edo eragozpen handiena, izan da, musikari bilbidean, ni batzutan izan naitekela rock izar bat, ez? Baina zure filma ekoitzen ari zarenean dirurik gabe zinema independentean, ezin duzu rock star bat izan, ez? Eta horre egin behar duzu, furgon eta zamalanak egin behar dituzu, eta zuk eman behar diozu kafea lagunduko dizun pertsonari. Orduan ez dut uste oztopo bat denik edo eragozpen bat denik, ze honek ere niri gustatzen zait eta laguntzen dit, eta kontzienteki praktikatzen du nire bizitzan, eta usten dut filmari ondo datorkiola, eta niri ere bai. Lasaitu egiten nau, hobeto eramaten naiz maite nauen jendearekin, baina egia da, musikan beste erraztasun batzuk ditudala gauzak egiteko, ekoizpen aldetik dena dago eskurago.
eta dokumental independente bat egitea, ba ez dago ezer eskura, dena da mendi bat igotzea, eta zorionez jende askok lagundu nau filmean, profesional askok eta laguna askok eta nigan siniste duen jende askok egia esan bai. Nire kasuan oztopoa edo eragozpena edo bai lotuta dago lehen esaten nuenarekin, ez? Ni emozioetatik bizi naiz, orduan interpretazioa edo gioia hortik idazten dut, eta lan egiten dudanean hortik lan egiten dut, eta beraz, praktikoa ere banaiz, baina badago alderdi bat, oso lotuta dagoela antolamenduarekin, eta gauzak erretenitzearekin, datuak eta datak eta gogoratzearekin, horrek asko laguntzen du eta ni ez naiz bereziki ona arlo horretan asko lagundu naute. Badakizute, ez dut nik esan behar, baina filmak jende askoren artean egiten dira, gero guk hitz egiten dugu haiei buruz, baina jende asko dago atzean. Talde horri esker gainditzen ditugu oztopoak eta betetzen dira hutsune horiek eta talde horri esker filma ondo atera da. Baina une oro aliantza horiekin, emozionaletik bilatuta aliantzak. Honekin lotuta bi proiektuak zuk egin zenuena Zinema Akademiaren residentzia eta zuk Anton Little Spain sorkuntza plataforma gisa, zer rol betetzen dute kolaboraziozko ingurune horiek autorearen begirada eraikitzerakoan? Nire kasuan iruditzen zait zuzendari izatea dela jendea konbentzitzea beraiek egiten dakitena egitea, zezuk ez baitakizu. Da gehiago coach emozionala izatea, ez mundu guztiari esatea sinistu honetan merezi du, guk asko jartzen dugu hor, eta gehiago nire kasuan, material dokumentala zen, eta gero hor sartu behar zara eta filma montatuko duzu, eta jeraiek esaten zidan, guztia egia da, baina zure mende dago, ez? Segun zer jartzen duzu lehenengo eta zer bigarren, emango dut txintxoa naizela, edo guapoa, edo gauzak ulertuko dira modu batera edo bestera. Baina nire kasuan, material guztia bizitzatik dator, eta iruditzen zait, filmean dagoen jendeari dela filma egiten. Orduan, nik irudikatzen nuena eta amaierako emaitza oso desberdina da, eta iruditzen zait, hor autoriaren gaia, ni hip-hopetik nator, oso ohituta gaude sampleatzera, ez? Gure teknika da gauzak hartzea alde batetik bestetik, eta hor egiletza, ni besteen mende nago, benetan, eta nik bakarrik ezingo nukeen ezer egin. Bai, erabat ados. Nire kasuan gainera, akademiaren residentziek sortzen dutena, edo sortzaileekin partekatzen duzun beste edozein espazio. Hor gertatzen da, batean, badagoela benetazko komunitate bat. Beti dago, gauza bera egiten duten jendea, baina horrekin kontaktuan egotea, sorkuntzasko proiektuak sortzea, konparatzea, begiratzea, konparatzea, hori oso aberasgarria da. Eta sentiarazten dizu, ez dela erokeria bat, ze batzuetan prozesu horiek oso sakonak dira, oso sakon sartu behar duzu, eta errealitatearekiko kontaktua galtzen duzu, eta batean bestea partekatzea, eta ez zu bezalako gaizki dagoen jendea, ez bere munduan sartuta, bere movida horretan, eta hor, proiektu bat aurrera ateratzeko egia esan energia handia behar da. Eta asko sinetsi behar da, fedea izan behar da, eta besteak konbentzitu behar dira. Orduan, komunitate hori, izatea jende komunitate hori, zu bezalako baldintzetan dagoena, horrek, ni interpretaziotik nator,
Eta interpretazioaren mundu hau itxuraz ez oso individualista da. Nik ez dut horrela bizi, baina bai, uler daiteke horrela. Ez, kenduzu hortik ni jarriko naizelako. Lekua hau, sortzaileen lekua hau, ez hainbat espazioetatik gatozen sortzaileen leku honek nolabaiteko lasaitasuna sortzen du, ez? Itxuraz hain gogorra den mundua honetan. Ni ez nago ados. Nik uste dut mundu guztiak duela bere lekua eta zuk fedea baduzu zugan eta zure ideiengan, ba, inork ez duela zure lekua hartuko. Ez dago inoiz bi pertsona igual ez daude. Ni ez naiz inoiz sentitu beste aldean, baina egia da partekatzeak lasaitasuna ematen duela eta asko aberazten duela. Galdetu nahi nizuen, denboren inguruan. Ze zinemak interpretazioarekiko oso denbora desberdinak ditu, musikarekiko. Prozesu luzeak dira, garapena, finantzak eta bilaketa, rodaje zatikatuak, nola egintzen ioten aurre desioaren luzatze o dilatazio horri eta kostatu zitzaizuen denbora luze horri aurre egitea edo egokitzea. Niretzat izan zen frustrazioa, atxekabea, agonia, izugarria izan iruditu zitzaidan. Egia esan oso arronago nire pazientziaz, Gerarien filma egitean izan nuen nire pazientzia horretaz. Ez nintzen gai falta zen guztia sarturatzeko, beti jartzen nuen begirada alik eta gertuen eta esaten nuen, benga, kontzentratu urrengo urratsean, saiatu hau alik eta ondoen egiten eta kitxo. Baina nire kasuan erokeria bada edo eromena da, ze hemen kolektiboak lagundu dit gehien, bai, hori. Guk Little kolektiboan, ezak, aktore eta zuzendari izaterekin gertatu zaizun bezala, ez? Gu bakoitzak txapel bat jartzen dugu, ez? Orain zuk grabatzen hauzu ni, orain nik grabatzen nahi zaitutzu, nik orain ekoitziko dutzuk egiten duzun gauzat, baino ark idazten duena, eta hori egiten dugu aldiro. Desastre bat da, baina momentuz funtzionatzen digu, gabiltza. Eta kasu honetan lagunak hurbil izatea, ze komunitate bat daukat, eta komunitate bat dagoenean hor egiazkoa, nire lagunak dira, lana amaitu eta bilera bukatu bezain laster deituko diot pertsona berari afaltzera joateko. Orduan horri esker jarraitugu proiektuan sinisten eta ikusten proiektua ez dela nirea bakarrik denona dela eta denborak bai eromena dira. Gainera gu finantzatzen dugu. Galdera bat, zenba denbora pasa zen ideia sortu zenetik, bi kasuetan estreinatu zen arte? Nire kasuan, gutxi da, gero jendeak esaten dizergatik esatzen zara. Niretzat infinitoa izan zen. 3 urte eta erdi izan ziren gutxi gora bera. Bai, niretzat 5 izan ziren. Eta oso organikoa izan zen, dena primeran joan zen. Egia esan, erresistentzia handia izan behar da, eta gero buruan duzun hori errealitatera pasatzea zaila da, ez? Benetan, denbora guztian, ez? Hori egin nahi duzu, benetan da interesgarria zuretzat? Baina bai, superheroia izan behar da, erresistentzia handia izan behar da, ideia bat gauzatu ahal izateko. Orain, zuek harrakatutako gaietan sartu nahi nuen pixka bat. Ze zuen filmak oso desberdinak dira, baina badituzte puntu batzuk partekatzen dituztenak, ez da? Ez dakit zergatik zinemaren unea den, bizi dugun unea, edo tokatu egin den, zuek hemen egotea honekin, baina bi filmetan badago pertsonaien nolabaiteko eraldaketa bat, eta eraldaketa hori ez da kanpokoa bakarrik. Badago barneko mutazio bat, eta gero baita ere munduan egoteko berrirakurketa bat, ez da? Marta, en la mitadean, aurraren nortasuna da krisi baten katalizatzailea, ez? Eta baita ere, amarentzat.
Zergatikan heltzen diozue historiari ikuspegi horretatik? Niretzat filma da iratzartze bat, ez? Hor dago ama bat, konturatzen dena, gero eta hobeto egon bera, hobeto dagoela umea, eta ez alderantziz, ez? Gero eta hobeto egon umea, gero eta hobeto nago ni. Esperientzia hori pertsonala zen, eta hortan oinarrituta bidaia bat eraiki nahi genuen. Orduan, ideia pentsatu genuen garaian, interesgarria iruditu zitzaigun errealitate hori arakatzea, baina beste nortasun batekin. Nortasun ispilu bat zegoen, hor zegoen ama bat, ez emakume bat, ama izateko esperientzian galdu egin dena emakume gisa, eta gero beste neskato bat, ez dena ondo sentitzen neskato gorputzean. Ideia, orain dela 5 urte eta erdi, haurtzaroaren transizio hori ez genuen arakatzen, ni hasi nintzen familiekin hitz egiten, eta niri eskatzen zidaten, ikusgarritasuna ematea gai horri, ez da? Prozesu honetan translegea argitaratu zen, eta orain mundu guztiak dauka iritzi bat, sortu zen film bat, 20.000 espezies de abejas, oso polita eta oso pedagogikoa, eta gu, filma lantzen segi genuen, eta konturatu ginen, kontatu nahi genuen hori zaharkituta geratzen ari zela, ez zuela zentzurik izango, gauza batzuk ez genituela azaldu behar. Egokitzapen prozesu horretan, distilatzen joan ginen, eta hauxe agertu zen. Ideia bat lotuta dagoena, ez zer egiten den horrelako haur bat duzunean, ez? Premia hori egituen aurre bat duzunean, baizik eta nola aurre egin horri. Guretzat, Mikel Mise ezakit ezagutzen duzuen pentsalari bat da, transaren pentsalari bat, La conquista del cuerpo equivocado da bere film, liburu garrantzitsuena, eta bere laguntzarekin, bera izan dugu aholkulari, ez da, ze ematen du ez baduzu bizi arazori zure gorputzean ezin duzula hitz egin, eta azkenean berarekin hortaz hitz egin genuen. Zer behar du horrelako ume batek? Behar du besteek behar dutena, maitasuna, bere buruarekiko martasuna, hor badago lege bat, ez dugu zalantzan jarriko, eta nortasun ispilu horretan filmak zertaz hitz egiten du? Ama bat, ikusten duena bere umeari, bere buruaren ganako maitasuna erakutsi nahi badio, ama horrek ere bere burua maitatu behar duela. Eta hor dago baita ere, beste ezaugarri bat dela magia, ez? Ezakit filma ikusi duzuen animazioa dago, eta lotuta dago emakumearen ikuspegia indartzearekin. Bera da Aretoko zaintzailea, Reina Sofia Museoko kuadro izugarri bat zaintzen du, eta kuadro horrek animazioaren bitartez erakusten digu nun dagoen ikuspegia, eta teoria da, begiratzen ari zarena aldatzen baduzu, naiz eta hor egon, dena aldatu egiten dela. Gauza asko daude hemen, baina ni horretan fijatuko naiz, eta listo. Baina gero, beste puntu batean jartzen badut begira da, beste gauza bat ikusiko dut, eta hori bizitzan gertatzen da, eta filmean ere gertatzen da. Anton, beste gauza bat galdetu nahi nizun. Dokumentalean ikusi genuen, Jeraiek bere familiako historio bat deskubritzen duela, isilduta zegoen historio bat, eta aurkikuntza horrek musika egiteko bere modua aldatzen duela. Iruditzen zaizu batzuetan arteak balio digula beste espazio batzuetan esaten ez ditugun gauzak esateko? Bai, iruditzen zait erabili daitekeela artea, hain zuzen, Jeraiek esaten zuen, hau da nire azken eskutitza, karta, honekin ez badut lortzen gauzak modu polit batean hitz egitea, beranentzat gatazkarekiko, arriskuarekiko alternatiba bat zen, ez? Nik egin dut, izan dudana, batekin hitz egiten eta bestearekin, baina agian hau egiten badut, erakusten badut abesti bat bezala, edo film bat bezala,
nire gurasoek horrela ikusten badute hau, maiten hautelako agian, eta hori horrela da, eta nire esperientziak sortzaile bezala esaten dit, baietz erabilgarria dela, lagun batekin zerbeza bat hartzea bezala eta kontatzea zer gertatzen zaizun, baina ondo dago erabiltzea gertatzen zaizuna beste zerbait egiteko, ez? Hau da, kaka zati batekin zerbait polita egitea, ez? Zuk biltzen duzu zure kaka guztia eta produktu bat egiten duzu eta produktu hori ondo dago. Eta lehen oso gaizki zegoen, orduan, definizioz horrek lagunduko zaitu. Baina, iruditzen zait orain obsesionatuta gaudela mendebaldeko egungo kultura obsesionatuta dagoela terapiarekin. Dena da terapia eta dena da norbanakoaren sendatzearen esperientzia bat. Eta horrekin ez dakit, ez nago seguru, ez dakit etengabe hortik pasa behar dugun, baina egia esan bai. Nire filma hori da, terapia saio bat da, familia batekin, eta bai, beti alde. Filmek, musika, kultura adierazpenak, horrek guztiak lagundu behar digu hobeto sentitzen. Ez duen ez beste funtzio praktikorik, hori baldin bada jendea hobeto egotea, egon dadila jendea hobeto. Baina seguru balio duela gauzak beste hitz batzuekin esateko. Hori seguru. Ze ez da gauza bera. Gauza bat azaltzea edo gauza bat sentitzea. Desberdina da, eta hori da azalpen tradizionala ez, aurrei ipuinekin azaltzen zaizkie gauzak, zergatik ez eskema batekin. Eskema argi batekin ondo dago eta gaizki dago. Badago beste lotura bat jakintza emozionalarekin desberdina dena. Baina egia esan kuranderoz eta jakintza psikologikoz beteta gaude eta ni pixka bat nazkatuta nago, baina bai, balio du. Balio du eta ariketa praktiko gisa jendeak egin dezala. Ez daukagu zertan film bat egin guztiok. Nahikoa da norbere buruarentzat egitea eta oso erabilgarria da eta ederra. Nik galdera hau zabaldu nahi nion Martari. Ze katarsi dimentsio hau zuen bi filmetan dago. Anak bere buru maitatzea lortzen du. Nahi nizuen galdetu. Zinemak sendatu gaitzake, sendatu behar gaitu. Ez uste dut, ez erantzukizun handiegia da. Seguruena, sendatzen du ni Murtziakoa naiz eta filmotekara joatea beste kultura batzutako filmak ikustera gustatzen zitzaidan, ez ulertzen nuen gauzak beste modu batera egin zitezkeela, ez? Eztabaidatu dezakegu karraxi egin gabe? Hori ikasi nuen film frantsesak ikusten, ez? Txantxa bat egiten ari naiz, baina oso gauza handia da. Antonek esaten zuena da, zuk emozionalki konektatzen duzu zerbaitekin eta ja gorputzean dago hori ja sentitzen duzu, empatizatu duzu. Orduan iruditzen zait, emozioek sendatu egiten dutela eta zinema oso emozionala da. Baina oso divertigarria ere izan daiteke, besterik gabe edo politikoa, edo historia eskola bat izan daiteke. Baina zuek ikusi dituzen film guztiek sendatu egin zaituzte? Spidermanek, bai, gehiena Spidermanek. Marrazki bizidunetako azken hori gehiena. Egia esan beti izango dugu harreman emozional bat, kontaktu emozional bat, lotura emozional bat, eta polita da, ederra da. Baina ni ados nago, ezin diogula hori eskatu zinemari. Eta ez daukazu zertan hori itxaron. Ze bestela, ez du funtzionatuko, ez? Film hau jarriko dut, ze gaizki sentitzen naiz honekin, eta 90 minutuan ondo egongo naiz. Horrek funtzionatzen duenean ez da hain nahita egindako zerbait, ez? Pelikula batekin gertatzen zaizu eta listo.
Baina bai, orain gauden garai hauetan esango nuke bai eskatu behar zaiola, garai hauetan, ez dakit entretenimendua oso eskura daukagu eta orain, egiten duguna da entretenimendutik urrundu. Entretenimendu gehiegi, dopamina gehiegi daukat, intoxikatuta nago bideoak ikusteari utzi behar diot. Orduan bai, eskatu behar diogu, ba ez film guztiak, baina bai egote asmo bat, ez? Hau da, esperientzia eraldatzaileak sortzea zinemak eta musikak, zerbait ekarpenen bat egitea, eta hori lotuta dago, ba sendatzearekin edo zerbait gertatzearekin, baina bai. Baina egon behar da hor asmo bat, ba, esperientziak eraldatzaileak izateko. Ze entretenitzea bakarrik, ez horren beste energia eta horren beste diru entretenitzeko bakarrik, hori arriskutsua da, oreka bat da. Bai, baina pensatzen dut, orain dena eskura dugu, gehiago daude sortzaileak ikusleak baino. Sendatzearekin lotuta. Agian beste alde batetik begiratu behar zaio, ez? Zinema egiten dutugunak, podcastak hori dena, behar dugu kaka hori atera eta eraldatu. Eta jende batekin konektatzen dugu. Hau da, paradoxa bat da, ez? Teknologia eskura dugunez, ba, aukera dugu denetarik egiteko. Itxaso batean, non batez ere kezka da, nola sintonizatu jendearekin, nola iritsi jendearen gana eskaintza hain handia bada. Ez dakit, nere buruari galdetzen diot eta zuri galdetzen dizut. Bai, eromena da, eromena da. Eta gero, lilura pixka bat ere galdu du gauzak. Nik oro har mendebaldeko bizitzan, Europan eta Estatu Batuetan, bizitzak misterioa galdu du, ez dago ziurgabetasunik, ez dago ez daude prozesuak bazure nahi duzun hori lortzea atzeratzen dutenak. Bizitzan pasatzen zaizkizun gauza gehienak ordenatuta daude, ba beste zerbaiten arabera, kontsumoarekin lotuta dagoena, eta dena da berehalakoa, eta lehen aldiz, filmekin gertatzen zen, zuk ezin zenuen, edo ez zenituen eskura unibertsoko film guztiak, gutxi gora bera hori da gertatzen dena. Una plataforma y decir, ¡buah! Eta eromena iruditzen zaigu, jo, film hau ez dago plataformetan, baina nola izango da? Ezin du klik bat egin eta filma ikusi nola liteke? Hori eromena da hori ere. Eta horregatik, balioa galtzen dute gauzek zen lehen diska bat erosten zenuen, eta etekin handia ateratzen zenion. Hasteko osoa entzuten zenuen, orain ez dezu diskorik osorik entzuten, lehen hainbat aldiz entzuten zenuen diska, ez, birritan, irakurtzen zenuen nork egiten zuen. Orain ez dugu denborarik horretarako, beraz, ez dauka garrantziarik ezer, zu sortzaile bezala kontrakoa gertatzen zaizu, ez? Kakazar bat ikusten duzu telebistan eta esaten duzu, zelan hartuko zuen horren egileak, eta bai, gauzak zail daude. Nik ez dut ulertzen mekanismoa oso ondo. Ezakita honek eztanda egingo du, neren batean. Ze ezin da konexio gehiago, eduki gehiago, jende gehiagorentzat. Iristen da puntu bat, lehengo egunean, ezakit non irakurri nuen. Agian ez nuen irakurri, TikToken ikusi nuen, baina hobeto geratzen da esatea irakurri egin nuela. Orduan irakurri nuen, orain plataformen borroka, nik plataforma maite ditut, eta miresten ditut, eta bazkideak gara. Baina gatazka edo borroka omen da ez ikusle gehiago izatea, edo audientzia handiagoa izatea, baizik eta zure bizitzako ordu gehiago izatea. Hau da, orain, egunean
7 ordu lo egiten badituzu, ordu bete gehiago pasa duzulako engantxatuta, hor dago gatazko, hor dago borroka. Hori da merkatu kuota, hori da falta zaiena, eta horren bila doaz. Zati hori oraindik okupa dezakegu, hau da, 5 minutu gehiago berandutzen badute kaka egiten, iragarki gehiago sartuko dizkiet 5 minutu horietan. Orain egiten duguna, lehen ez aspertzeko edo entretenimendua bilatzeko, eta orain ez gutxiago gozatu behar da, azukre gutxiago, entretenimendu gutxiago, asper gaitezen, ez dadila ez zer gertatu, ze bestela osasunarentzat txarra da. Nik uste dut arreta dela, ez? Zure arreta nahi dute, zuen arreta nahi dugu. Eta helburua da, autonomo izatea horretan, ez? Guk izatea aukeratzeko gaitasuna, non geratu eta zeri eskaini gure denbora. Agian gauzak sortzen ditugun jendeak, ez? Igual agian ari gara saiatzen espazioren bat bilatzen gure arretarako, ez? Ohituta gaudenez ez geratzera, nik nire burua ondo ezagutzen dut, zerbait sortzen, ez? Idazten pentsatzen, bestela beste zerbait egiten ari naiz. Inora eramaten ez nauten gauzak egiten ari naiz. Orduan alde batetik eskaintza hori dugu gauzak egiteko erraztasuna, eta gero gure gurpila ez dela geratzen. Orduan hobeto da gurpil hori zuretzat zentzua duen zerbait egiten egotea eta ez engantxatuta. Engantxatuta egotea ez dago gaizki tarteka, ez dute ez esango, baina tira. Bai, niri asko gustatzen zait engantxatzea, gero desengantxatzeko noski. Lehen filmak ikusten genituen eta aukeratzen genuen zer pelikula mota ikusi nahi genuen, eta hori pelikula bat egin behar duzu zerbaiti arreta guztia eskaintzeko, arreta osoa. Ze bestela da 1000 gauza ikusi ditut, begi bakoitzarekin gauza bat ikusten dut, eta bai eromena da. Nire lagun batek, Javier Cañadok, esaten zidan lehengo egunean, Tramontana Institutuan liburutegi bat dute. Eta gauza da, zergatik daukazute liburutegi bat? Ni saiatzen naiz jendeari itxoinarazten 5 minutu ikusteko, liburu bat hartzen duten. Baina berak esaten zuen, etzekiela nahiago zuen bere aitaren liburutegia eta 15-16 urterekin zuen arretarako gaitasuna, edo interneteko infinitua, eta orain daukan denbora falta, ezin duelako ezer irakurri, eta hori zen bere galdera, ez? Zer da baliotxoagoa, zer merezi du gehiago? 15 edo 20 liburu beste norbaitek aukeratua, edo itxaso zabal bat, eta ikusia arrantzatzen duzun, zerbait esanguratxoa, orduan zurekin nago bai. Ados nago, orduan zu eseritzen zarenean idaztera, orduan konturatzen zara zer balio dizun eta zer ez, eta zer nahi duzun irakurri, eta zer nahi duzun kontatu. Egia esan aukeratzea, interneten aukeratzea, ez da bat ere erresa. Bai, liburutegiarekin eta besteen gauzarekin eta zuen lanetara itzulita, zuek film oso intimoak egin dituzue, eta korronte intimista horretan sartzen dira. Badago pelikula berririk inspirazio iturri izan zaizuenik, edo lagundu dizuenik zuen gai hori heltzen? Pelikula berriak, Egia esan Jeraien filma, ni filmarekin hasi nintzenean beste film bat irudikatzen nuen, ez dakit zuri pasa zaizun. Bai, lehen esan duzu beste film bat eta beste kezka batzuk izan zenituela bidean. Niretzat, nire filma antzekoagoa izango zen, ez dakit, Isaki Lakuestaren filmekin adibidez. Hau da, dena dela gidoia, baina dokumentala ematen duela. Nik horrelako zerbait irudikatzen nuen, ez? Nik uste nuen agertokian gauza gehiago, eszenan gauza gehiago jartzeko gai izango nintzela, eta nire munduan horrelako filmen antza zuen.
baina beste batzuen antza dauka, batzuetan eman ditute referentziak, nik film horiek ez nituen ikusi, gero esan didate, eta gero ikusi ditut, eta gerora esan dut, bai, egia da. Badago film dokumental bat espainola, El Desencanto. El Desencanto beste referentzia on bat da, baina film hau nik enuen ikusia, eta batean esan zian lagun bateku nola nabaritzen den zure ibilbidea eta kultura, gero etxera joan nintzen El Desencanto ikustera, eta bai, asko gustatzen zait. Baina referentzia horiek gero aurkitu ditut. Saura Lendik zegoen. Baina ez dakit gauza berriek konektatzen duten jeraiekin. Orain arreta deitzen didaten gauzak, artefakto gehiago duten gauzak dira, ez? Errealismotik urrundu nahi dut, ez? Jeraien filma oso realista da. Ta ni orain urruntzen naiz, ez? Ez dut nahi egin ez errantzekorik. Nire kasuan, After Sun, Charlotte Wellsen After Sun izan zen erreferentzia bat, beste asko ere bai, baina After Sunen bazegoen zerbait oso interesgarria niretzat, ez amaren kasuan ez nola lantzen den memoria, oroimena, alderdi oniriko hori, eta nire kasuan, la mitad de Anan, bera artista frustratua da. Eta berriz margotzera itzultzen denean, kamarak foku hartzen du, baina bitartean dena da zirriborro antzeko zerbait. Eta zirriborro horrek After Suneko eszenaratzea gogorarazten zidan, egia esan oso pelikula ona da. Niri asko gustatzen zait kopiatzea zentzu honean. Zeguk kopia bitartez ikasten dugu, edo entxegu edo saiakera errorearen bitartez, ez? Eta inoiz ez dituzu bi gauza berdin egingo, baina niri kopiatu nahi dudan zerbait edukitzeak laguntzen dit. Bai, erabat ados. Laster galderak egiteko txanda irekiko dugu, baina ixteko nahiko nizueke gogoeta pertsonalago bat eskatu, zerk eraldatu zaituzte zuzendari izan da, eta zer aurkitu duzu zuei buruz rol berri honen bitartez. Ni konturatu naiz, uste duguna baino gehiago dakigula. Hor sartzen zara eta batean badituzu tresnak, eta baita kudeak eta tresnak, taldeak kudeatzeko, hau ez, hau bai, bakoitzaren alderdirik honen ateratzea, erantzukizun hori eskatzea bestei. Ez nekien halko nukeen, eta bai asko gustatu zait, hori da gehien gozatu dudana. Taldearen kudeaketa eta denak distira egin araztea, eta gero gertatu zait aktore gisa, gustatzen zaidala asko niri eskatzea, exigitzea. Ez, lana asko egin duzunean, errosea da iristea eta gauza konpontzea, eta konturatzen naiz, frustratuta joaten naizela, presioaren begirada behar dudala. Bai, oso ondo dago egin duzuna, baina hobeto egin dezakezu. Eta ez dudan ez dut izan, benetan, orain benetan eskatzen dut, oso kontzienteki eskatzen dut. Proiektu bat egin behar badugu, eraman nazazu muturreraino, ze bestela ez zara ahazten. Errazagoa da hankasartzea eta hori guztia, baina tarte horretan distira bat ere agertu daiteke. Baduzu nahiko erantzukizun egiten duzunarekin, ze normalean ez zaigu gustatzen inork esatea zer egin. Niri gauza kolektiboetan lan egiten dudanean, egia da bakoitzak duela bere esperientzia, baina guztion artean helburu bat lortu behar dugunean, inorri ez zaio gustatzen esatea zer egin behar duen. Orduan bestei hori eskatzea
oso teknika ona iruditzen zait, baina arriskutsua ere bai. Konfiantza handia izan behar duzu, bai. Nire kasuan ikasi dudana izan da, Jeraien filmak badu kontziliazio tonu bat, ez? Baina nik ez nion tonu hori emango, ez? Adiskidetze izaera hori. Baina mezu bat igaurri nahi duzunean eta maila politikoan argi utzi nahi duzunean, haue dira txintxoak eta haue gaiztoak edo gauzek horrela izan beharko lukete, esperientziak erakutsi dit horrek baldintzatu egiten zaituela artista bezala. Alde horretatik asko sartzen baduzu, bestetik kentzen duzu, kentzen duzu estiloa esploratzea, adierazkortasuna, ondo aukeratu behar duzu, mezu politiko argia 23% eta beste guztia artistikoa. Ta orain sentitu dut edo ikuspegi erabat aldatu zaitzen nik oso argi nahi nuen filma ondo ateratzea familia honentzat, ondo irudikatuta ustea familia hau, eta horrek behartu egin nau, tarte batzuk jarri dizkit, eta nik tarte horien edo muga horien barruan lan egin behar nuen, eta horrek nire estilotik haratago joatera behartu nahitu, eta eman dit ikuspegi bat, xamurragoa, urrundu nau provokaziotik, urrundu nau nire jokoan gehiago sartzen diren beste gauza batzuetatik, ez? Hor labana sartzea eta ostitxarra izatea, ez da? Asko gustatzen zait, horrelako gauza asko gustatzen zaizkit, baina honek behartu nau nire bertsiorik xamurrena erakustera, eta nire bertsiorik xamurrenean beste estilo bat aurkitu dut, originalagoa, eta iruditu zait filmarentzat hobea zela estilo hori. Chris Trenasek, egun batean Jeraiek bere etxera joateko esan zidan, filmaren 80% geneukan eta egin genezaken beste errodaketa bat, eta berez egin genuen, baina filma eginda zegoen. Eta 2 urte genera matzan egiten, ez nuena bezperan egin. Eta Jeraiek, iritsi nintzen horra, eta Jeraiek gutun bat irakurri zidan. 15 minutu irauten zuen. Nik egia esan nire buruaz beste egin nahi nuen, aulki batean eseritan nengoen eta lurrean bukatu nuen eta esan nion eman whisky botila bat. Baina Jerai benetan, orain arte etzara konturatu honetaz. Eskutik joan gara, orain ezen didazu esan utxetik hasi behar dela filma, oso frustragarria izan zen. Baina 11 gauzetatik pasa nintzen eta ikusi nuen familia ondo geratu behar du nire ikuspegitik, baina Jeraien ikuspegitik ere bai, eta filma hobetu egin zuen. Eta Chris Trenak hori gogorarazten dit, ez? Askotan 3 aste gehiago behar nituen muntaketa egiteko, eta Chris Trenak esaten dit, filma hobea zen, xamurragoa, gauzak hobeto ulertzen ziren, filma divertigarriagoa zen, eta emozionalagoa. Orduan, hasiera batean niretzat gauzak ziren, nik ez ditu gauzak horrela egiten eta okerrago ateratzen dira eta ez. Pentsatzen dut Jeraien lugurasoek ikusiko zutela filma, ez? Bai, birritan ikusi dute. Eta momenturik hunkigarriena Donostia zinemaldian izan zen nik publikoarekin ikusten nuen lehenengo aldia, eta esperientzia asko aldatzen da, batez ere zure burua ikusten ari zarenean. Eta beraiek, Jeraien gurasoek, publikoaren erreakzioan sentitu ziren. Nik nire terapeuta merkearen rolean, esaten dut hau, baino beraiek baliozkotuta sentitu ziren. Hemen nago, jende pila baten aurrean, eta esaten dut barbaridade bat, astakeria bat, baina jendeak barre egiten du, beste gauza bat esaten dut, eta jendea isilik dago, unkituta dago orduan, hor baliozkotuta sentitu ziren. Eta filma amaitu zenean eta txalo egin zutenean, ikusi duten nire miseria guztiak daude hor, baina guztiak txalotzen dituzten nire miseriak. Orduan, bereien sentsazioa oso ona izan zen, besarkada bat, besarkatu ziren, lehenengo besarkada 15 urteetan,
Orduan beraientzat, ondo atera zitzaigun jokaldia azkenean. Orain bai, orain galderetarako txanda, galdera pila bat daude hemen. Hemendik hasiko gara. Eskerrik asko hiruoi, solasaldi honengatik eta filmengatik. Nik Antoni hauxe galdetu nahi nion, ez? Telenovela hori, dokumentalaren aurretik dagoen telenovela hori. Niri iruditu zitzaidan, elkarrizketak hitzartuta zeudela, ez dakit gidoian, baina ez dakit aurretik elkarrizketa batzuk egon zirela iruditzen zait, ez? Familiak izan zuela sostengu emozional bat. Orain kontatu diguzu zein izan den bidaia honen emaitza, bidaia luze honen emaitza, eta gauza da nola sostengatzen da hori. Nola sostengatzen dira elkarrizketa horiek, kamaran ikusten ez direnak, baina prestatzen dutenak gero kamaran ikusiko den elkarrizketa. Eta kasu honetan zuzendariak nola bermatzen ditu, nola eusten die horiei. Prozesua kontrakoa da. Ez zegoen elkarrizketarik prestatuko zituenik geroko elkarrizketak. Elkarrizketak denbora errealean gertatzen ziren, baina historia honetan, beraien iragana bizi berritzen dute, duela 10, 15, 7 urte gertatzen diren gauza gertukoena 10 urte dira, 10 urte lehenago gertatutako gauzez hitz egiten ari dira. Beraiek hitz egin dute honetaz, baina dokumentalean gauzak atera egiten dira, estalita egon diren gauzak mahai gainean jartzen dira. Orduan gehiago zeuden ondorengo elkarrizketak. Kamara itzaltzen genuen eta Mariak deitzen zidan eta esaten zidan, hau ezin duzu Espainia guztiaren aurrean jarri, nik akatu egingo zaitut. Orduan gero euste lana egin behartzen, euste lana, baina ez zegoen prestakuntza emozionalik aurretiaz. Eta gero, gertatzen zen, Jeraiek ikusi ahala, berak nabaritzen zuela, berak, errodoatzen ari ginenean bere buruan gauza bat zegoen, baina gero ikusten zuenean esaten zuen ez hau ez da. Muinera iritsi behar gara eta gero baziren konversazio batzuk izan nahi ez zituenak eta esaten zuen hau polita geratuko da, baina ez. Edo hor naste borrasteak zeudenean edo nik sartzen nuenean zerbait, niri iruditzen zitzaidana, berak esaten zuen ez. Eta berriz bueltatzen aitarekin hitz egiten zuen, amarekin hitz egiten zuen, eta esan nahi zuena esaten zuen, baina ez ondorengo lana zegoen, ez aurretiazkoa. Ni hor sartzen nintzen, kamaronekin pozik zegoenean Maria, kamarari kamaron deitzen zion, eta orduan grabatzen genuen. Blokeka egiten zenuten? Egia esan ekoizpen aldetik desastre bat izan da. Zen nik ere egiten ditut horrelako eskemak. Niretzat abesti baten timeline da, ez? Edo gogorarazten dit, ez? Filmaren denbora lerroa izango litzateke, ez? Ikusten duzu zeik gertatzen den lehenengo, gero, ondoren. Nik banuen ambizio batez ere hasieran, prestatuta nengoen, pentsatzen nuen ze gertatuko zen, eta iruditzen zitzaidan, hasieran 3 errodaketa egin nahi nituen, 3 errodaje, 3 une. Eta gero hori hankaz gora jarri zitzaigun, materiala sortu ahala, pelikula birplanteatzen joan ginen. Zorionez, ekipoaren talde bat Liteleko berezko ekipoa zen, eta horri esker egin genitzakeen ekipo txikiak, talde txikiak, 4 pertsoneko taldeak, 5 pertsonako taldeak, beraiekin errodatzera joateko. Eta joan gara errodatzen muntaketaren premien arabera. 3 une egon dira, eta tartean 6-7 hilabeteko momentu bat ere egon da, horre ematen zuen ez genuela filma egingo, Jeraieketan hitz egin genuen, eta esan genuen ez, hau ez. Bueno, nik esan nuen, baina elkarrizketa horretan egon zen une bat esan nuena, ez, hobeto, goazen lagunak izatera, goazen musika egitera, eta kitxo ez dugu filma egingo. Egia esan, eromena izan da, orain beste ekoizpen prozesu tradizionalago batzuetan
nago eta eromena izan zen horrela planteatzea. Baina fikzioarekin ohituta dagoen jendearekin ez dakit zuri pasako zitzaizun, ez? Zerbait muntatuta ikusi duzunean errodatzera joatea, hori bai oso ona da, ez? Jakinda zer behar duzun, bai nola beraiek diren, beraien rolak antzezten dituzten, baina atzo hitz egin genuen hau jarriko duzu, dena dago nahastuta, ez? Eta errodatzea da zuk esaten zenuena, ez? Kuadroaren zati batean fijatzen zarenean dena aldatzen da. Zuk errodatzen duzunean dena aldatzen da. Filmatzen duzunean, zu filmatzen ari zara zerbait hitz egiten dute eta gauzak aldatu egiten dira. Beraien bizitza aldatzen da, dena aldatzen da, ez? Gauzak une horretan kontatzen ari zitzaizkizuna kontatzen, ez dakit ikusteko modua. Beraiek ez dute harremanik izan 15 urtetan, ez da ikusi ere. Ez da elkar ikusi ere, ez? Eta gainera begikoak botata, ez? Maldizioak botata. Eta orain hori aldatu egin da, ez? Madarikazio horiek elkarri botatzen egon ondoren gauzak aldatu dira. Kaixo Anton, eskerrik asko elkarrizketagatik. Ni proiektua hauen oso aurretik dagoen galdera bat egin nahi dut. Ez dut galdera egoista egin nahi, baina ulertu nazazue 20 urte ditut, eta ikusentzunezko komunikazio ikusten ari naiz, eta amildegi bat dut aurrean, ez? Hau da, film labur bat egin behar dut, utxetik hasi behar dut, bizitzan galduta nago, imaginatu nire lanbidean nola nagoen. Orduan galdetu nahi nizuen. Nola zineten 20 urte zenituztenean, nola zineten ambizioz beteriko gazte gisa, eta nola iritsi zarete onaino, ez? Eskerrik asko, hasteko bazorte hon. Alde egin mundu honetatik. Nire kasuan, ni Murtziakoa naiz, nire familia ez dago honetan aritzen den inor. Ni 14 urterekin totela nintzen, oso txarra nintzen. Eta 60 urteko emakume baten rola egiten, epifania bat sentitu nuen. Eta ordutik erabat besteren duta egon nintzen, erotuta, ez? Eta orduan sartu ditzaidan ideia Madrilera etortzeko. Niretzat sukarra zen, ez? Nean kasurik egiten. Sukar bat sartu zitzaidan eta horrela egin nuen, eta orain iruditzen zait ezingo nukeela beste modu batera egin, ez? Orain jendeak esaten dizkizu 11 gauza eta beldurra sartzen dizu, baina nik uste dut gure pasioari heldu behar diogula, ez dakit beste modurik badagoen. 100% ados nago ni. Inork ez dizu esango kanpotik honetara dedikatzeko, orduan egin nahi duzuna egin. Batez ere oraingo belaunaldiak emaitzari begira ari dira egiten hasi baino lehen. Eta askotan, behintzat nik emaitza askoz ez lehenago ikusten nuen. Niretzat helburua zen abesti bat idazten egotea. Hori zen, ez nuen pentsatzen zer egin kantarekin edo zer ekarriko zidan grabatuta zegoenean. Ez. Nik nahi nuen, ni dauzkat 2 ordu terdi, merienda ordutik 10 lanetik etorri arte. Nik hau egingo dut zen, niretzat dibertsioa da. Horrekin dago lotuago, eta oraintxe nire bizitza ere horrekin dago lotuta. Ez da horren beste zer egin behar dut, baizik eta zer nahi dut egon egiten. Irakurtzea gustatzen bazaizu, segi irakurtzen. Filmak ikustea gustatzen bazaizu, segi filmak ikusten. Zuri beste, edo alderdi teknologikoa gustatzen bazaizu, zure interesak jarraitu eta ahalik eta denbora gehien eskaini interes horri. Eta hori, eta gero egunen batean gozea izango duzu, beraz, zure lana hobetu beharko duzu, eta hori dena elkartu beharko duzu. Helburua oso argi baduzu, ez dakit, baina
Nik uste dut pasioa dela gakoa. Eta gero ezezko guztiak hortxe daude. Seguru zure film laburrarentzat ideia bikain bat duzula, eta ez baduzu bilatu. Arratsaldeon. Nik bakoitzarentzat galdera bana dut, laburra izaten saiatuko naiz. Lehenengo galdera Martarentzako da. Marta aktore gisa, ni ere aktorea naiz eta galdera bat egin nahi dizu, galdera pertsonal xamarra gainera. Ni aktorea naiz, 30 urte ditut eta sakrifizio guztiak egin ditut nire ibilbidearen alde. Zu aktore izan da, ama izan da, nola planteatzen duzu film bat idaztea, zuzentzea, antzestea, zuretzat gatazkatsua izan zen, nolakoa izan da hori zuretzat? Eta Antonentzat, gu ere filmmakerrak gara, 18 film ikusi genituen zinemaldian iaz eta noraekin batera zurea izan da gure gogokoena. Guri gustatzen zaigu filmak entretenigarriak izatea. Eta oso bitxia iruditzen zait zure filma egile zinema izan da, entretenigarria ez ezik unkigarria iruditu zait. Eta galdetu nahi duzun filmak egiten jarraitu nahi duzun, gu unkitzen jarraitzeko. Bai, ni saiatuko naiz. Alegin guztia, niretzat ere garrantzitsua da, gauzak divertigarriak izatea. Ez dakit norekin ari ginen hitz egiten, esaten zidan, ez? Hemen Donostiko sukaldaritzaz hitz egiten, ez? Egia esan jateko munduko leku honenetako bat da, baina gainera gastronomiaren garapen intelektual handia dago hemen. Sukaldari filosofoak dira. Nik filosofia ikasi nuen, eta eskatzen diet filosofei sukaldari baten antza handiagoa izatea. Orduan, norbaitek erakutsi nahi didanean dakiena, edo ariketa retoriko bat egin nahi duenean zerbait erakusteko, artista behartuta dago egitera zerbait besteen denbora sakrifikatzeko bere denbora mereziko duena, ez? Eta iruditzen zait, kontrakoa egitea, ez? Hau da, beti bilatu behar da hori, nirekin zer ikusirik ez duen norbaitek ikusiko luke hau eta ondo pasako luke, edo eragozpena sortzen ari naiz. Baina tira, kontrako argudioak ere baditut. Interpretazioari dagokionez, zu aktore izan da. Nire sensazioa da, ematen duela aktoreak zain gaudela, ez lana iritsi zain, casting batera zoaz, eta gero eskainiko dizute zerbait, edo ez, edo esango duzu baietz edo ez, baina iruditzen zait, pixka bat arriskutsua dela itxaronaldi dinamika horretan sartzea, ez? Moteldu egiten zaizu, sorrarazten dizu energia bat ez dena bat ere praktikoa, nire iruditzen zait, eske da torrela jendea, ez? Eta nik jende horrekin egiten dut lan, ez? Eta aktore gisa ondo dago turbina bat izatea aktibo eta gauzak egitea, idaztea, irakurtzea, gozatzea, orduan casting batera joango zara, afari batera joango zara, jendea ezagutuko duzu, eta seguruenik jende horri gustatuko zaio zurekin egotea eta zurekin konektatzea, ze azkenean sortzaileok nahi dugu sortu, gustura sortu. Orduan nire taldea, profesional bikainak dira, baina oso atseginak ere bai, oso ondo lortzen zaizkitez. Orduan beti behar duzu energia jarriko duen jendea. Ez dakita aholku bat nahi zenuen, baina nire sentipena da lan egiteko, aktore gisa lan egiteko, hobeto dela zer eskaini begiratzea eta ez zer eskainiko didazuzuk niri. Baizik eta zuk zer eskainiko duzun, jarrera horretan egotea. Eta gero jakin nahi nuen,
nolakoa izan den esperientzia, aktore rola askatzea eta zure zuzendari edo idazle rolean jartzea. Niri kostatzen zait, ez? Nik 11 gauza egiten ditut, ekoizpena egiten dut, eta beste gauza batzu, baina iruditzen zait ari naizela aktore lanari kentzen. Niretzat ardatza da gozamena, gozatzea. Sakrifizioa ez dago nik sakrifizioa ez dut hortik begiratzen, ez zait gustatzen hitz hori, ez da oso praktikoa. Orduan ni idazten jarri nintzen, kontatzeko gauza bat nuelako, beldurra nuen, baina gozamena ere izan zen, ez? Nire sormen esperientziak zabaldu nahi nituen eta zuzendaritzarekin berdin. Nik badakit zorte handia izan dudala, prozesu oso organikoa izan dela, eta gainera ondo pasa dut. Asko sufritu dut, baina oso ondo pasa dut, ez? Gozamenetik, ez jakinda zentzu bat zuela guztiak, eta helburua zela historia hau guztia kontatzea. Orduan iruditzen zait plazerarekin konektatu behar dela beti. Ez, Antonek esaten zuena, ez? Orain eta hemen zer nahi du, zer gogo daukat. Noski praktikoa izanez eta azkarra izanez ere bai. Kaixo, Antonetzat da galdera hau. Denbora luzea amatzu miresten eta zu jarraitzen, musika egin duzu, diskoak egin duzu, orain film bat, zer da hurrengo proiektua, zer egingo duzu gehiago? Kirol gehiago egin, hori da nire helburuetako bat, janari osasuntsua, gila esan aktibo nago, baina ez dakit zer izango den hurrengoa. Nik uste dut zineman asko dudala ikasteko, bide berri bat da, ilusio handia ematen dit, gazte sentiarazten hau, anbiziotsu, musikak ez horren beste. Iruditzen zait musika ja ohikoago gauza bat dela. Zuri zer gustatuko leitzaizuke? Nik egitea, nik zuregatik egiten dut. Ez dakit, lagunekin ateratzea, nik bitak egiten ditut. Bai, hortik doa. Hola, iruzkin bat egin dezaket? Ze kanta ona morarekin benetan, Ni egia esan biok miresten zaituztet, baina galdera bat egingo dizuet eta ez baduzuena ez erantzun. Zuen bizipen horiek ikusita, zineman bizipen oso desberdinak. Ausartuko zinatekete elkarrekin zerbait egitera? Film bat egitera elkarrekin? Ausartuko zinakete? Nik gidoi bat idatzi dut eta nahi baduzu pertsonaia zuretzat da. Lana emango didazue, gainera, ze ondo. Bai, nik pozik egingo nuke lan. Ze ondo, ez da? Nik jakin nahiko nuke, film bat sortzeko urratxo honetan, edo zuzendari izateko erabaki honetan, sentiarazi aldizu inork, hau ez dela zuen lekua dela musika, edo zuen lekua dela antzezpena. Ni ohituta nago astakeriak entzutera, orduan hau ez dut bereziki sentitu. Egia esan kontrakoa sentitu dut. Ikusi dut jendea antzematen zen, jendea ez dakit filmaz hitz egiteko unean zegoen kirats bat inguruan Zetanganarekin lotutako zerbait nahi zuten eta agian filmarekin zoaz nora baitera eta beste zerbait atera nahi dizute, jendeak nahi du zure aurpegia, baina ez horren beste dokumental flamenkoa, Eta nolabe ziria sartzen dizute, baina oro har, ez oso pozik nago zinemako jendearekin.
Oso jende jatorra iruditu zait. Entzuteko gaitasuna dute, ez dira gu bezain egozentrikoak, musikario bezain egozentrikoak, ez dute horren beste aurre iritzi. Nik usteet hori dela filmak egitea oso zaila delako, ez? Eta nola hain zaila den, nola baiteko anaitasun bat dago. Ni oso ondo tratatu naute. Ni ere bai, nik sorte handia izan dut, nik ekoizle zoragarria dut, Maria Zamora, eta inungo unetan ez nau zalantzan jarri. Edo egin duenean izan da gidoia sendoagoa izateko, edo beste espazio batzuk barnean sartzeko, pelikula aziarazteko, baina ez. Ez ni oso eskertuta nago. Zezakit hori hau den ohikoena edo normalena. Nik zuke hitz egindako egoitza horretaz hitz egin nahi dut, ikusi dut filmak hainbat erresidentziatatik pasatzen direla, ez? 3-4 esan duzu ekarpen handia dela egiten, ez? Beste zundari batzuk ezagutzen dituzulako, baina ez zaizu iruditzen tailer horietan gertatu daitekeela homogeneizatzea produktuak denak berdinak izatea? Nik uste dut ezetz. Sormen prozesu bakoitza, pertsona bakoitzaren sormen prozesua, tutore batek eramaten du eta oso leku original batetik dator, ni aurtengo erresidentzietako hautaketa batzordean nago, proiektu asko aurkezten dira, eta proiektu horietako asko, gehienak oso pertsonalak dira, eta ez lukete beste finantzatzeko modurik izango, ez balitz espazio hauek eskaintzen dietena. Espainian, ez dakit, gidoiak garatzeko 1.500 euro, ez dakit, badago beka bat idazteko eta horrek, ez du homogeneizatzen baizik eta konektatu egiten du egilea bere obrarekin, ez du alokairua pagatzen egon behar, 9 hilabete egon daiteke gidoia idazten. Eta gero proiektu bakoitza ekoiztetxe desberdin batera joango da. Atzo izan ziren pitxak, eta ekoiztetxe bakoitzak estilo bat dauka. Orduan egoitza horietatik ateratako proiektuei erreparatuta lehenengoa izan zen La Maternal, eta nahiko egina zegoen. Baina gero izan da Por mi pasa el silencio, Donostian egon zen, Nina, Andrea Jaurritrenea, ez daukate zer ikusirik elkarren artean, orain estrainatu da Canesen Guillermo Galoren beste bat. Hau dena da esateko ezetz, uste dudala ezetz, ez ditula homogeneizatzen. Nik beti ematen dut faltan prestakuntza akademiko pixka bat, ez nik esperientziatik ikasten dut, eta batzutan faltan ematen dut beste oinarri teorikoago bat, ondo letorkidake, ez? Galdera gehiago egitea, egoitza bat egitea, iruditzen zait ondo etorreko zitzaidakela, baina gure egiteko modua honen kontrakoa da era bat. Ez kontran gaudelako, ez aurka gaudelako, baizik eta gure egiteko modua desberdina delako. Elkartu gara, gauza asko estali ditugu, jende asko egin ditzakena, eta zoro-zoroan egiten ditugu gauzak, eta horrek alde onak dauzka, eta alde txarrak ere bai. Honekin amaitutzat emango dugu gaurko hitzaldia, gaurko konversazioa, eskerrik asko etortzeagatik, eta espero dugu 17an, ekainaren 17an hemen egongo zaretela, hurrengo deialdian, eskerrik asko.